Eta domekatan falte barik Rosario. Rosariora. Elixara. Bai. Bueno, zan beste lipia. Bai. Hori bere derrigorra izeten zan, ezta? Bai. Eta, altakotzat hartzen gendun, ez? Bueno, besterik esan egon. Handik urten eta kaseke altakoza azizten zan. Claro, Rosario ostean gero, jantzea. Erromeri bostatako agotetzen altakoza. Jazta. Bostatako, Bai. Eta gero amaitu, segun zelan ilundu. Bai. Zelan ilundu, Bai, eta juntetan entzizan lagunek. Batzuk etorte ziren orduruko bestazuk. Akadutan agarta ziren, bai, haintxe esan, danon, punto de encuentro esaten da moduen, haintxe, eta gero handik, plazara. Eta jantzan egin, ezta? Zer izeten zan orduan jantzean? Jotzea eta garreue. Bai. Jotzea, azteko? Eta maituteko. Bai, gauian jotea egiten gunean, adios, akabo egiten ginen. Ja, esaten zen, nauzera, sakabukoa, ez da? Sakabo, bai,